Euskal mitologian inguruan bideo batzuk egingo ditugu. Hori jakinda, dietan nagusienekin hasiko gara. Han botoko mari. Beste toki batzuetan, han botoko dama, akateiko sorgina, mari urraka edo mari burrika ditzen zaie. Ditzen zaie. Euskal Herriko jainko bakarra zen. Emakume eder bat. Mengitako kobazuloetan bizitzen zen. Batez ere, han botoko batzuetan. Bai, izen originala genituen. Anbotoko mari bere izena mari anbotokoa da ez izena moduan hau asko erabiltzen da izen ohiko baldin ba mari nahiko izen normala ez da oso izen nahiko arraroa behar ez anbotoko mari jaiteko zen mari zen edo oso mari jaia dakit beste bat mari bueno bada ere beste handi batzuetan, kobazuloetan ere egoten zen, eta toki hortakoi menden izena tosten maiten zioten. Adibide, txindokiko maiten zioten. Errepikatzen, izenekin oso originala ginen. Forma desberdinak hartzen zituen. Suskrilarrik bat, nik ere zenaki zerren. Interneten bilatzean, kenizazpirin kantata gertzen zain. Suskuilarriekin ez nahi dut literalki suskuilarria bilatu eta men dezakezute. Ordura arte ez nekin, bale, baina bueno, berri bilatu eta lortu eta gertzea. Beste forma ezagun batzuk ere bat hartzen zituen. Ariaren txura, susko bola, hijitaia, os, gazteleraz, peor, bele, aize zurrumbilo, odi zuri eta beste hainbat forma hartu ahal zituen. Baina ez ziren adinoikoak. Askotan animali forma ezberdinak hartzen zituen, baina bueno. Normalena aria zen. Berakin hauteko gauza bat bete behar dezu. Ikan hitz egin behar dezu. Bezaletik bi gauza bete behar dituzu bere etxean. Gonbidatu esketu nahi do joan eskitu, ez dakit. Beti kobazulo gairire egon behar da. Hau da, lehio da kobazulo, bale, egin dezagun. Sartzerakoan, onera, ateratzerakoan, hori horrela egin behar duzu. Bestetikan, ulergarriagoa egiten zaitela, ezin duzu bere behindik gabe ezer atera, bere koazetik. Hau da, ezin duzu lapurtu. Formaz aldatzen gain, natura kontrolatzen du. Horregatik izan da, natura sare jainkoa dela. Gainera, justu eragutzen die, askotan Euskal Herriaren hamar bezalera ikusten da, zenik gezurra lapurretak eta odasuna zigortzen zuen. Behin, dena esan da, bere historia kontatuko zuen. Artzain bat bere kobazulora joan zen. Ater bat eman zion, eta amanek oste noi bat oparitu zion. Mari, adi zegoen momentu batean, artzainak urrezko kutsara bat hartu zuen. Beste batzuetan da urbestu urre esatea, baina urrezko gauzat hartu zuen. Nire historien kutsara ikusi ditu. Artzainak ongi atera zen, dena oso egin zuen, baina ateratzean, ateratzerakoan, urrezko kutsara ikatz bihurtu zen. Honek esan nahi du, ez dakit. Benetan, historiak ez dezaten hau zigorrek izaten du bakarrik eta ez sentituko zela, ez dakit esan nahi zuten. Ja, bueno. Honekin ez dut nahi amaitu, indikan bera zuen nagurra bidali nahi dizkizuet. Mi esker, Kaio Samer, eh, aprende magia con vaquero,
MR México, SXX, hostia puta, qué nombres ponéis, Bacocra, Isemankin, Lucy Ariel Morales, Gulaza, y por último, Gorete.net. Bueno, por último, Gigaraolotono. Yo regalo todo dice cosa. Suese de Yoshite. Video osella hito yaraka e dicatura magno tempola yogar. Nostie unian in tu video. Bueno, pentita video bakarra egunean eta pues astero 20 saiatzen horrelako video bat edo bigarren aukera da. Bueno, bigarren aukera da. Eta bideoak asko baino hau da. Hartzen den mobila eta gaixo zen modu, punto, izango zen bideoia, baina kalitate gutxiagoa, o igual igual nahi zute horrela, eta azkenik da, honetan bakarrik fikatzea da. Bideoiakin, editatu, seguruena, nahiko nuke denbora gutxiago egin, oda, 3 egunero, saiatuko nintzen egiten, kontua da hori 3 eguna izango zela, kalitate hobe eukiko zuen, baina izango zen gutxiago, aukera guztietan gutxiena. Beraz, kalitate komentarietan zen nahi zuten, hau, edo beste bi metodetakoren bat, eta, edo bestela ideiaren bat jarri hemen, ez da ezer gehiago esan gabe, eskerrik usteagatik, eta hurrengo arte. Agur.